Lekuko gara urtero, dauden hainbat hilketeta, Irunen aurten ez gara, libratu olakoetaz. Lekuko gara jaietan, jasaten den bazterketaz, Oltzako erasotzaien edo herri alargetaz. Lekuko gara bursaretan jasandako irainetaz. Nahi ez dugun iritzi denik ematen duen gizonetaz. Ezin gara gu gehiago bizin beldurrean eta kezkaz. Aski baitugu itotzen gaituzten sistemetaz. Machista, kapitalista, arrazista, sionista, zerrendatzen hasiz gero, luzerako doa lista. Sistemaren krisi honen gorakada ikusita, antolatu behar garela, ta ez alderatu pista. Alternatiba berri guztien bilaketetan hasita, zentroan jarri gaitezen bugeu, utzi dezagun orbita. Berandu data orain itzaltzeko, horren bizi dugun txispa. Orain borroka antifasista, izango da feminista.